krisi garaian gaude. Biztanleriaren zati gero eta handiago batek zailtasuna ditu beraien bizimodua era egonkor eta on batean garatzeko. Sektore kolpetu hauetako bada, era nabarmenean gazteria. Gaur, GKS-ko hirukiderekin bildu naiz, komunismoaren zabalpenerako aukera eta haren zabalpenerako oztopoi buruz hitz egiteko. Solasaldia 3 bloketan egituratu dugu, lehendabizi aspektu ekonomikoa jorratuko dugu, gero kulturala eta azkenik politikoa. Az gaitezen ba. Jone, azaldu zenezake favorez zein den gaur egungo gazten errealitatea? Gazten errealitatea ulertzeko gaur egungo krisi testuinguruan kokatu behar gara. Testuinguru honetan paradigma kapitalista berri bat ezartzen da, zeinetan oligarkia finantzeroaren agintegaitasuna estatuaren gainetik dagoen. Eta paradigma honen baitan langile klaseko gero eta sektore zabalagoak soldatapeko lanetik kanporatuak izaten dira eta proletarizazio prozesu sakon bat ematen da. Guzti hau indartu eta finkatzeko erreforma ezberdinak eramaten dira aurrera, horren adibide dira azken hamarkadetan eman diren lan erreformak, eta nola hauen bitartez bultzatu diren aldi baterako kontratuak, kontratu formatiboak eta horrelakoak zeinaren helburua diren kaleratzen errestasun batzuk jartzea behin-behinekotasuna norma bilakatzeko. Guzti hau, haren nabarmenagoa da gazte esparruan, prekarizatutako gaztelan merkatua deritzogun horretan, eta hor aurkitzen ditugun lan baldintza ezberdinetan ikusten dira honen ondorioak. Batetik langabezia kronikoa nabarmena da gazteon artean, 29% langabezian dago, baina realitatean datu hau askoz handiagoa da. Gero soldatak basuak dira, 40%ak 1.000 eurotik bera jasotzen ditu bere lanaren truke, aldi baterako lanak oso zabalduta daude gazte esparruan, honek ekartzen duen ezegonkortasunarekin eta honek garatzen duen mendekotasunarekin, bai instituzioekiko eta bai familiarekiko. Gero ordu estra asko egiten ditugu eta askotan ordaindu gabe, mugikortasuna onartzera behartuta gaude, nagusian impunitatea jasan behar dugu, eta bar, guzti honen adibide argia da, esate baterako eteten kasua, gazte askok etetetan lan egiten dute, datuei erreparatuz gero, etetetan lan egiten duten 40%, 30 urtetik berakoak dira, eta horrelako lan motetan desegonkortasuna, soldata basua, mugikortasuna eta aipatutako baldintzak oso ikusgarriak dira. Aipatu dituzun tendentzi guzti horiek, hezkuntza prozesuk beak ere, auspotzen ditu, ez? Ikusten dugu hezkuntza prozesua beak geozta luzegoa dela, ikusten dugu kualifikazio maila geozta altugoa izanagatik, gero lan merkatun topo egiten deula, askotan lan imarra izaten deulako bai, ostalaritzan, raider bezala ere hiriburutan gerozta presentzi gehiago daukie, begirale bezala, ez? Askotan nola gure kualifikazio maila altu horrek ere gero lan merkatua salto egiten deunen lan ez kualifikatutan jarduten deun. Bestetik baita, hezkuntza sistema guzti hortan nola azken urteotan lanbide heziketak ere geroz eta presentzia handigoa dauken, ez? Eta aipatu dituzun tendentzi guzti horiek hemen representatzen da, ikusten da nola enpresa pribatun esku hartzea geroz eta handigoa dan, eta heziketa dualan bidez nola hezkuntza prozesun egonagatik ere nola enpresetan txertatzen gaituzten, eta ja ez egonkortasun guzti hori, soldata baxuagoak kobratzea eta hori guztie, baina normalizatzen eta barneratzen jutegean. Bai, nire ustez honekin esan nahi duguna da proletarizazio prozesu bat ematen ari dela orokorrean gizartean, baina gazte esparruan are nabarmenagoa dela hau eta burgesiak jaz dituela gaitasunak gazte esparruan baldintza ekonomiko eta kultural batzuk bermatzeko eta horrek bai sortzen dituela aukera batzuk komunismoaren edapenerako. Eta ikusi besteik ez da baita kontestu general hontan alderdi politikok eta orokorren gaur egun Espainiako koalizio gobernu ezkertiar honek ere zer eskaintzen digun, ez?
ikusten deu nola, ez dakit, batetik, enpresarintzako ean interesak babestu eta ean irabazi guzti horiek bermatzeko politikak dien eta aldi beren nola langile klasentzako ez dakit, limosna txiki batzu besteik ez ditugun ibiltzen, justu esan dezu norabide hortan, ez? Nolabait, estatu jalik eta gehien lotuta eukitzeko desatxikimendu horren iturri izan daiteken sektore guzti hori, ez? Orduan, neurri hauek, adibidez gazte bideratzen dienen artean, bono kulturala azken urteotan ematen nahi diena, etxe bizitza edo alkilerreko laguntzak eta bar guzti hauek azkenen neurri paliatibo batzu die, egoera bea lehuntzea datozenak, egoera bea gainditu gabe noski. Eta guzti hortan ikusi dezakeu, nolabait estatukiko lotura hori aleik eta estuna izaten saiatzen diela, ean buruen langile klasen babesle bezala aitortzen dutela, eta zentzu guzti hortan atxikimendua sortu nahi dola guztiz estatukiko. Baina, klaro, estatu ulertu behar deun norena da, estatu beak ere ze funtzio betetzen ditun. Eta hor ikusten deu, oligarki finantzieron guztiz menpeko dela, esan dezu bezala lehen, eta gaur egun oligarkin finantziero menpeko izate horrek estatun bidezko inungo irtenbideik lortzea ez gara matzala eta por lo tanto irtenbidea etortzekotan etorriko dela estatukiko independentea dan organizazio baten bidez, ez? Independente izango dan, estatukiko independente izango dan bide batzutatik. Egoera honen aurrean agian egin ezakegun galderetako bat da, onarpena ez bada bintzat nola lortzen da, hain errealitate nabarmenki txarra hau normalizatzea. Eta igual horrekin baita ere salto ingo dugu, lehen aipatu duan bigarren aspektu kulturalera. Bai, guzti horretan, edo desatxikimendu hori lehuntze horretan, paper berezia betetzen du industria kulturala bezala ezagutzen dugun horrek. Dela aparatu guzti hori, Dagona burgesiaren eskuetan, erabiltzen duena, mundua ikusteko, mundua ulertzeko modu bat, eta munduan jokatzeko modu bat inposatzeko. 20. mendearen erdialdetik ja ikusi ziteken, irratiaren bitartez, telebistaren orokortzaren bitartez, zinemaren bitartez ere, baina gaur egun, zalantzari gabe, bere eraginkortasuna eta irismena askoz gehiago edatu eta potentziatu dira, interneten bitartez, plataformen bitartez eta telefonoen bitartez adibidez. Gainera, guzti zentzuna da esatea, gazteongan eragin handiagoa duela, kontuan edukita, belaunaldi berriek zenbat denbora ematen dugun halako plataformetan, gure bizitzako zenbat esparru barnebiltzen dituen, eta abar. Orduan, zalantzari gabe, industria kulturalak hainbat funtzio betetzen ditu, nire ustez laburgarriak direnak entretenimenduan alde batetik, eta bestetik ideologizazioan edo ideologia burgesa esplizitoki edatzean eta inposatzean. Entretenimendua hitz egiteko, nire ustez, komeni da argitzea, batzutan pentsatzen dela soldatapeko lanetik eta hezkuntzatik kanpo dagoen denbora hori dela denbora librea eta bertan egiten dugula nahi duguna eta bertan garatzen dugula gure nortasuna eta abar. Baina konturatu behar gara, egunaren espazio hori edo esparru hori berdin baldintzatuta dago da logika kapitalistatik eta zentzu horretan industria kulturalako bezalako elementuek guztiz baldintzatzen dutela gure jarduna bertan. Eta zertara bideratzen zaigu, modak aipatu daitezke, eta bereziki entretenimendua. Eta entretenimendua zentzu txarrenean ulertuta. Izan ere, bilakatzen da, halako denbora pasa utxal bat, zeinetan bilatzen ditugun era askotako estimuloak eta atseginak, eta azkenengo ideia beti izango da, errealitatetik ihes egitea, eta normala da. Segulako bizi esperientzia txarra daukagu, bizi baldintza txarra ditugu, eta normala da, halako ihes momentu hori bilatzea. Baina horrek betetzen duen funtzio politikoa azkenean, nahiko kezkagarria da. Eta argi guztien du, denbora librea edo industria kulturala eta entretenimendu orokorrean ez dela zerbait apartekoa soldatapeko lanari eta bere miseriari dela besterik gabe beste aldea. Lortzen duena, jendea atxikituta mantentzea eta atseginez hartzea beste egun bat mundu miserable honetan. Gainera, industria kultural moderno honetan denok hartzen dugu parte, denok hornitzen dugu makinaria hau, nahiz eta ez izan hori gure funtzioa. Abestiak plataformetara igotzean, pelikulak plataformetara igotzean, edo eta argazki bat bera ere igotzerakoan ez da norberaren asmo personala, halako entretenimendu, zentzu txarreko entretenimendu hori sustatzea, baina de facto ari gara hornitzen hori burutzen duen makinaria osoa.
Eta beste gauza bat, komunismoaren edapenerako zailtasuna jartzen dituena, entretenimenduaren kontu honetan da, zelako produktu formak zabaltzen dituen eta saritzen dituen, eta zelako hartzailea sortzen duen, edo zen hortasun inposatzen dugun guztioi. Esan bezala, ohitzen gaitu erabat egotea estimulatuta eta gain estimulatuta eta halako zurrunbilo batean. Eta musika jartzen dugu fondoan jartzeko, pelikula bat ikusi bitartean Twitterren gaude, eta aldi berean Padre de Familia daukagu mobil batean jarrita, eta halako nahasmendu batean. Eta horrek zer eragiten du? Ondoren, saiatzen garenean ideia kritiko hori edo ideia komplexu hori heltzen, zailtasun handiago ditugula. Eta hori noski, oztopo bat izan daiteke komunismoaren edapenerako nolabait. Eta entretenimendutik aparte, daukaguna da, lehen aipatu duan bezala, ideologia burgesaren edapena, bere balioen edapena edo despolitizazioa guk ulertzen dugun terminoetan. Hau, eman daiteke, era esplizitagoan edo implizitagoan. Esplizitoki oso nabaria da, podcastetan, solasaldietan, gero eta toki gehiago guztien zaiola ideia guztiz erreakzionarioi. Arrazakeria edo identitate sexuala anitzen aurkako diskursoak oso edatuta daude, ikusten ditugu streamerrak desokuparen alde egiten, poliziaren alde egiten, ikusten dugu industria musikala eta baita zinemakoa eta bideo plataforma guztiak guztiz hipersexualizatuta eta ideologia matxista erreproduzitzen, eta orokorrean ikusten dugu balio antiproletarioen edapen konstantea hor. Hori alde batetik, baina bestetik badago industria kulturalak implizitoki betetzen duen funtzio ideologiko bat, eta oso nabarmena dena gazte belaunaldi berrietan ikuste, dela arrakastaren mitoa bezala ezaguna den gauza bat. Izan ere, industria kulturalean agertzen diren figura hauek bilakatzen dira gazteon ereduak. Figura hauek izan dira arrakastatsuak eta orokorrean dira famatuak diren kirolariak, musikariak, influencerak eta abar eta abar. Eta jende guzti honek, esplizitoki edo implizitoki edatzen duen ideia da, berak lortu duela miseriatik ez egitea eta berak lortu duela arrakasta eta dirua eta bizitza hobe bat. Eta lege horiek lehen ipaturiko edo alderdiek proletarizazioa regulatzen duten bezala, honek egiten duena da justifikatu. Miseria bilakatzen duelako ez auzi estruktural bat, baizik eta norberak individualki gainditu dezaken egoera bat, nahikoa borondate eta sorte eta dena delakoa baldin badu. Orduan, labur esan da, industria kulturala da, burgesiaren eskuetan dagoen aparatu teknologiko eta kultural bat, oso bera eraginkorrean betetzen dituela funtzio batzuk, bai, jendea entretenituta eta zentzu horretan, lako onarpen egoera batean mantentzeko, eta bestetik bere balioak eta ideia gero eta reakzionariagoak edatzeko gazteon artean. Azaldu guzu beraz, eta ez da inorentzat harridurazkoa izango, gaur egongo egoera gazteriarentzako ez dela bat ere ona. Baino, zer egin behar da egoera horren aurrean? Jende batek esango luke, asko entzuten dugun idea bada, eskerrak egin behar duena dela batu, eta denok azken finean helburu berdina ditugula. Orduan, zer esango zenukete honen aurrean? Lehenik eta bain ulertu behar dugu ezkerreko alderdiek eta gazte antolakundek ze ideia zabaltzen dituzten. Zabaltzen duten ideia nagusia da iraultza ezinezkoa dela eta horregatik politika instituzioetara bideratu behar dela. Adibidez, hauteskunde kanpainetan argi ikusi dugu hau, entzun dugun esloganetako bat izan da, den aldatzeko hitzordu bat, eta honekin ulertzera ematen dutena da, miseria hau edo realitatea aldatu nahi badugu, instituzioetan edo estatuan aurkituko dugula irtenbidea. Baina behin eta berriz aipatu dugun bezala, gaur egun agintegaitasuna oligarkia finantzieroak dauka, eta orduan ezinezkoa da irtenbide hori instituzioetatik etortzea. Horrekin batera gainera ukatzen dute langile klasea subjektu iraultzaile bezala artikulatzeko aukera. Horrez gain, gure edo oro har komunismoaren inguruko karakterizazio etengabe bat egiten dugu, dogmatiko garela edo sektarioa garela, eta horrela egiten dutena da egoera guztia intoxikatu eta eztabaidarako baldintza guztiak ukatzen dituzte, eta gainera oso adierazgarria da nola erabiltzen duten haien boterea karakterizazio hau indartzeko eta intoxikazio hau garatzeko. Laburbilduz, esan nahi duguna da, ezkerreko alderdiek instituzioak eta estatua bera eta oro har kapitalismoa indartzen dutela, bai instituzioetatik, aurrekontuak onartuz, erreforma ezberdinak bultzatuz, eta bai kulturalki, lehen esan bezala,
politika egiteko aukera bakarra instituzioetatik bideratzen dutelako eta modu horretan ukatzen dute antolakuntza independente baterako aukera edo komunismoaren edapena bera. Komunismoaren edapena aipatzen duzu eta izan ere, azaldu duzuen krisi testu inguruak ateak irekitzen dizkio bestelako politika bat egiteko aukerari, politika komunista egiteko aukerari. Horren erakusi da adibidez urtarrilaren 28an antolatu zenuten manifestazioa edo, esan genezake GKS-ren sorrera bera ere. Azaldu zenezakete apur batera laburrean zertan datzan mugimendu honek? GKS oinarri batzun baitan eraikitzen den gazte antolakunde bat edo da, eta oinarri horietakoa da militantzi politikon ardaztu edala, ez? Gutzako militantzi politikoa edozein mugimendu iraultzaileen balore gorenetako bat da, hau da, sozialismon balio unibertsalangatik jendeek mugimendu iraultzaile elikatzeko egiten duen autu hori, ez? Sozialismon alde egiten duen lan desinteresatu guzti hori. Horregatik militantzi politikon kultura hori sustatzen, garatzen eta zaintzen saiatzea, ez? Orduan, gure militantzi politiko oinarritzen da besteak beste, eztabaidatzeko eta erabakik hartzeko kultura razional baten. Bakoitzen interes eta bakoitzen pertsonalismo guzti horiek albo batera utzi eta konpromiso eta arduraz jokabez. Bestetik, formakuntza eta kontzientzi sozialista guzti horren garapenen eta baita injustiziri aurre egiteko burruka kontura oso baten edapenen, ez? Bestetik, militantzi politikon oinarriz gain, sozialismon idea unibertsalan gainen eraikitzen dugu edo oinarritzen da gure gazte antolakundea bea. Horrek esan nahi du alde batetik, oain arte esaten jungan idea guzti horiek edo laburki edo azalduko ditut batetik. Oligarkiekiko eta bere alderdi politiko guzti horiekiko independentea dan gazte antolakunde bat gehala, eraiki behar deun indar hori izan behar dola langileen kontrolpekoa eta estatu sozialista norabideen edo estatu sozialista helburutza don norabidetze horren baitan jardungo dola. Eta hau, behin baino gehiotan esan bezala, alderdi ezkertiarrak proposatzen duten guzti horrekiko kontrakotasunen dago, ez? Eta beste alde batetik, gazte antolakundea gehan hontan, gazte langileon problematikai erantzuten eta horri aurre egiteko mekanismo, erramienta eta antolatzeko forma guzti horiek sendotzen eta aplikatzen saiatzea, ez? Landu beharreko zeinbait burruka esparru eta burruka esparru horietan gazte langileon proposamen politikoen jaso ginuzten aitiraka 4-5 bat manatzen ditugu, aipatu ditugun lan merkatu dagozkionak, bizi eredun pobretzenak, hezkuntza sistemanak, kultur industriana eta baita eskubide politiko, autoritarismo eta guzti horiek. Pixkanaka gaurko saio guztin zehar ere behin baino gehiotan aipatu ditugun horiek, ez? Pixkanaka aipautako esparri guzti horietan ditugun gaitasunaren arabera geroz eta erantzun indartsuok ematen saiatu behar dugu eta hori guztie bi zentzu orokorretan kokatu behar dugu batetik. Injustiziri eta eskubide urraketa guztiri erantzun eta aurre egiteko, bai lan baldintza dagokionez edo aipautako esparru bakoitzei dagozkionak, baina bestetik, eta hau ere garrantzitsua da, gazteri langileen arten kontzientzia politiko eta kontzientzia sozialista hori edatzeko. Eta hortan kokatzea GKS-etik eta hemendik aurre ere bide hortan jarraituko dugu. Beste inork ez dauka ezer gehitzeko, bukatuzat emango dugu gaurko saioa. Ikusi dugu komunismoak erronka handia duela, aukera ere hortxe dago. Gaurkoan mapa orokor bat marraztu dugu eta izango dugu aukera aurrerantzean sakontzen jarraitzeko. Besterik gabe eskerrik asko zuei eta eskerrik asko ikusleei ere.